Y palaguno con getorri lasto txapele. Kanalera ongi etorri FIFA 23. Honetara eta ongi etorri aktualizazio berri honetara, kasu honetan gainera emakumezkoen futbol txapelketa mundiala berbi egartzen duelako, mundiala txapelketa delako, munduko selekziori honenak batzen dituela, eta hori ere mundiala delako batez ere. FIFAn geroz eta emakumezko futbol eta selekzio gehiago sartzen dituztelako, eta nahi izan eskero eurekin jogatzeko aukera dagoelako, eta nahi izan eskero noski hori ez zaitu inor behartuko. Ikusten zen moduan, agertu da FIFA Women's World Cup partida eskarrak eta txapelketa eta informazio gehiago bilatzeko ematen diozu QR gauzatxoari eta listo. Bai, eta orduan suposatzen du joaten bagara joko moduetara, hemen gara. Deskargatzen eta bar, eta joango gara noski Pernil Harderrekin, beraz joan markara Danimarkaren bila. Bueno, hemen Pernil Harder dagoelako, eta euren maitzarik onena 1991 eta 1995 lortu zutela heltzea final laurdenetara, eta guziatuko gara irabazten noski. Beraz, basemank. Hau zer da? Hau izan daitezke agian jogatzeko partida azkarrak. Hau agian jokalari bat erabiltzen eta hau txapelketa moduan, joango gara txapelketara. Beste moduak ere forgatuko ditugu, gure taldean Ingalaterra, Haiti eta Txinako Errepublika izango genuke.
A ber, zin izango litzateke eriotzaren heriotzaren klasea edo ezakit nola esan orain. Agian Australia eta Kanada duena. Esango nuke hori edo agian Suetzia, Italia eta Argentina duena. Naiz eta Italiaz ez dakit asko fida daiteken bat, baina beno. Printzipioz, G taldea izango litzateke talde heriotzaren taldea. Vale. Zer gertatu da? Gramarka. A ver. Vale. Teklas erratu naizela. Vale, zuzeneko gauzak. Bai, gauza berria. Listo. Vale. Berne Harder kapitaina. Ea zeo zer aldatu dezakegun ala ez. Brume galetik jarri dezakegu mantzaren gatik. Fisiko gehiago dauka, tiro eta bar, erregate gehiago, vale. Horretaz aparte... Esango nuke ez ez. Jarri dezakegu hor erdilari bat. Jarri dezakegu hor. Eta aldatu kul eta jarri hor. Gel gaina fisiko gehiago dauka. Tiroa eta pase asko zero behagoa. Biru, taktika, funtzioak, Harder. Eta hemen ere Harder dena izango da gure kapitaina gai. Eta nengo partidua, noren kontra daukagu. Txinaren kontra, Txina oso aurkari gogorra da. Wan Shang Wasemank. Ea zer mozitu dugun debuta mundialean. Hor gure Berne Harder maitea kapitain moduan. Ez dakidena da nola erabakitzen den taldeen ordena klasifikazio multzo honetan.
Gauza da Danimarkarekin Brum eta Harder direla izarrak nola baita esateko. Eta Harder da izar nagusia Danimarkan gertatzen dena moduan, futbolean esaterako Poloniaekin gizonezko taldean Lewandowski oso ona dela eta berak orokorrean berak sartu behar ditu golak eta hori, jokali hori oso batzara, baina gero zure taldekideak bagian ez dira zure mailara iristen. Bueno. Hemen kontuz. Txina gainera nahiko atzen sartzen da. Eta arriskutsua da. Erdiraketa. Nahiko txart. Bueno, nahizik aukera. Atxena talde hori sartzen zula gol bat, eta gero agian ez dezuzu gol bat sartzen. Emaitzerik onena 0-0 bat da, eta horretaz aparte gol bat sartzen baduzu, 3 puntu dira. Harder. Zuzenekoaren gauzak. Uste dut pantalla argazia egin dudala, ez nago ziur. Ez nahi zelako oroitzen nola egiten zen hori hemen. Ni ordenagailuan. Joko eskampo. Vale. Bai, hankaten gatik. Bera bakarrik munduaren kontra. Txera, Harder. Vale. Kontuz. Erramatea. Bueno. Ez da kornerra izan, Vale. Hazen baloi apur bat izatera. Atzera. Vale, utzi. Se utzi. Ongi.
Brum. Brum. Errematea urrunena. Neko gazkarra, baina beno, korner bat atela dugu bentz. Bueno. Vale, bat eta gut. Aukera gehienako izan ditugu. Bueno, guk izan ditugu, eurak uste dut ez direla heldu. Gauza da, zergatik ezin ditudan pantalla kaptura egin Windows ireki gabe. Zen beuz Japon utz, Inglaterra bat, Haitik utz. Vale. Epa. Esbaba. Zer? Esbaba ez du Liverpool edo jokatzen. Berate zaina ondo geratu du jaurtik eta a ver. Hasenlako geldik eta paregabe ari barruan. Gero kontraratxo batean harrapatzen zaituzte eta tesen gatik ez balitz, berdin eta bengola. Vale, lasaitasun apur bat emango digun bigarren gola. Guk ere aldaketa egingo ditugu. BG jolugarren gatik eta Brum Molaren gatik. Eta joango gara eskerrako galetik erasora.
Hasi nolako geldiketa. Zergatik esan... Batzutan usten dut ezatzutan ez, apur bat boleora doa. Errematea... Vale. Bukatu behar dira jokaldiak. Erdirak eta errematea eta zenako gelditu atezaina. Bueno, 3 puntu. Ongi azteko ezak izango zuen Inglaterrak, suposatzen dut irabaztea. Inglaterren gonda izango da multzoko partidurik zaiena. Baina, zeozengatik... vale. Baina, zatu dezagertu hau jokalderik onenetan. Bueno, 3 puntu. Garrantzitsua. Mazortzi tiro. Jabean jabetza, pase gehiago, sarrera gehiago ere bai. Jarraitu dugu. Estatu batuak 3, Vietnam bat. Mendekatu da.
Ingalaterrak hasi du bat eta hut zoik aitiri. Bueno, orain sufritzatu batuko zaigu. Hala, magoazen. Honekin aurrera. Joder, utzi mutilaren hilea. Kapitein da Williamson. Ez dago Williamson benetan. Bueno, agian partido ezberdinetan ezberdina jogatzen dute. Inglaterra encontraré contos. Ring. Bueno, espero si te que no. Kelly está. Bye. Esto debo en contra sufrituko dugu. Talde jokalari hobeagoak dituzte. Ez da falta izan ala.
Brum, da berdinketa. Inork esun esan partia berrez izango zenik ez batarentzat ez bestearentzat. Larsen. Eta Danimarka ez da erbereak moduan, kontraratzoan egin aldi zuztela tupuz, baina beno, talde gogorra behintzat bada. Gauza da, kasu honetan, Midema mundialean printzipioz ez da gongo. Beraz, hemen gongo litzateke. Bueno, Harder... Ai, Harder. Pesean galduko badu beno. Taldeuen kontra aukera garbiak ezen dira kale egin. Estanguei... Hemp. Ezin zenuen ezer egin. Harder. Berriro gauza berdina. Vale. Bita bi, ez dago txartu.
Bueno, eta bi, ala ere, ez gaitezen fidatu. Harder, harder, harder. Chloe Kelly. Ez dut partio honetan aldaketarik ez dira behar. Defentsa ez garrizkatuko. Vale, kanpora. Hiru. Vale, brum. Orain bai, brum.
Orain Bro Bueno, hurrengo partiduan ja aldaketa egin ditzakegu 6 punturekin zilkatuak gaude. Drak, iru Danimarkak bost. Gol festa. Larsen bederatzi. Baina nola Larsen bederatzi ni sartu baditu iru goletak asistentzarekin. Bueno, berdin da. Bueno, gatera dira azkenengo momentu horietan, beraz ere puntuazio alturik ez nuen espero. Hori da, jokatu dutenak 4 minutu edo askorik ez dute egin. Eta jokatzen dute txinetin Galatasarak guaitiren kontra, bale. Ataldean Norvegia eta Suitza, Filipinak 3. Bale, aurrera egin dute Norvegia 3 partidak irasita, Suitza bigarren 4 punturekin eta Filipinak 3 puntu. Bale, 3 puntu. Bale. Zelanda berriaren kontra erasi duelako.
B taldean Australia eta Kanada. Gutxi gora bere espero zitekeena. C taldean Espainia eta Zambia. Japon kanpoan gelditu da, hori sorpresa izan da. D taldean oraingoz gu. Berditu alde gute bai Txinak eta bai Ingalater, baina bi partioak irazi dugunez guia sailkatua gaude. Eta taldean Estatu Batuak eta Portugal. Suposatzen da Estatu Batuak irasiko duela printzipioz Portugal eta Herbereak irasiko dutela Vietnami, beraz hor golen arabera izango da diferentzia. F taldean Frantsia eta Brasil, baina Jamaikak aukerak ditu. Esango nuke ezetzale ere. G taldean Suedia eta Argentina. Italiak aukera guztiak galdu ditu. Italiak edek dezake Sudafrikak aurrera joatea edo ez. Eta H taldean Alemania eta Kolombia. Gutxi gora bera itxaron altzena. Goletan bigarrenak gaude Harderrekin. Asistentziak Lartzenek 4. Aldaketa egingo ditugu. Aldugulako. Bruma por bat negatu dago, beraz jarriko dugu. Moller. Hor. Cool hor. Orduan ze taldekoa da Nadia Nagin? Esan Danimarkakoa. Lundor Berge. Eta honekin aurrera. Jarra da bintzat zati bat jugatuko du. Beste agian ez.
Sei dut ikutu, Ai, jokaldi horiek ez dute zertarako balio. Utzeta bat. Harder. Vale, ez gutxi etxi espada. Bestela hor jaso dugu beldurra sartuko zego gorputzean. Migarrena. Harder berriro. Fidatzeagatik.
Jarderrala ere deskantzatu behar du. Ai, lan gara baloia. Jokaldia no baina baloia lan gara. Vale. Gaukarik zaiena egiterak eduzu. Oh. Oh, hori esen nire ideia. A ver, lapurtu. Ai. Vale. Fidatu gara eta berdinketa. Eta horrengoan eskatako sartu dugun.
Vale, vale. A ver, minut. Bueno, datzi puntu. Bueno, helburua lortu dugu. Heilkatzea. Jokaldirik onena. Hemen fidatu gara. Lan gara joan hemen baloia. Vale, hauek ere aukerak izan dituzte, Hemen gola. Fidatu gara. Hemen eskerrak. Bi eta hiru. Bai. Ingalaterra. Supatzen dut. Bai, herberak gaindu dut txapelketa hori. Kanadaren kontra. Sei gol. Kanada gogorra izango da. Gainera ez babesen du jokatu. And ez zen nahi genuena, baina beno. Guazemak.
Final sortzirenak. Partidu interesgarriak daude. Gure esker egalaria lesionatu zaigu zoritxarrez. Gero biratuko dur Nadia nadainen naia zen Dinamarkako edo ez. Eskerrak ez dut golik sartu. Potente hasi daude partidua, Harder? Benetan aukerarik ezin dira utzekin. Hemen galtzen baduzu pikutara zoaz. Orain berritzarren abestiaren izenbura moduan bizi aleiraun. Nola nire falta izan dela hori, zein momentutan. Esaten duena. Utxe egiten dituzu, eta gero Kanada moduko talde bak txikitzen zaitu.
No, ni falta. Es que licorne rares, Mercedes. Bi utze egite, bi gol. Horrela ezin da. Benetan, etorri ez desez, ez da falta bat ere ez? Boa, zenolako lapurreta. Vale. Ez du falta guztia, faltak dira, eurenak ez. Oso ondo. Esardetu gutxienez bi gol. Nara goaz, pikutara goaz. Eta bigarrena, vale. Bigarren txartel hori, oso ondo. Agur mundialari. Gutxe egiteak orain garezte delatzen dira. Likornea ardebekatute egon barko litzateke, tío.
Berdin da. Ala, bigutera mundiala. Ardu, txegin duzu aurratzeko golori eta hortik horra dena bigutera. Bueno, mundialetik kanpo gelditu gara. Hor, zutenak lagundu gaitu, baina hurrengo jokaldian hemen Harder karo utxegin duzu eta orduan zer hartatu da hartu guztena 3 gol. 3 kagada 3 gol, bueno, 3garrena izan da falta baten ondorioz. Hemen hau izan da oso arraroa. Bueno, horatze zaina, zera tranka, ez eskuak zoiik. Bueno, hemen ere utxe egitelarria, aukera garbiak ez bat dizu sartzen. Bita batekoarekin agian erromantitzeko aukerak bat zeuden. Hemen mingarrena, uste dut izan dela. Eta hemen euren 3garrena. Eta ez dute gol gehiago sartu. Vale. Ai. Hauke daukagu? Vale, jokatu dezakegu orain. Vale. Orduan hemen ez, baba. Harder regalean. Honekin aurrera. Vale, kontuz. Sufrimendua.
Ez da pentsatu ere. Ondo. Gero horiek ezin dira galdu. Vale. Vale. Ongi. Karen Holmgar. Holgar. Asko sufritzen gaude. Baina Horutzean nauzu baloia lapurtzen. Itxaron. Nola penaltia. Venga ya, lapurreta. Hemen sekulako lapurreta egiten digute. Eta hori ez da atera, ez? Baina nik ikutzen badut bai. Claro. Venga ya. Birritan heltzen dira bi gol. Txartela,
Zenolako lapurreta, penalti horretan. Jarde regalean, no lehenko da horratzean. A ver. A ver. Libratu gara oso gutxigatik. Baina hori ez da gilikornos jokaldi bat. Kaka, mil aldiz kaka. Gazta eta kaka. Vamos a sudar la sufrituna y... Es falta zitzaiguna. Falta engañar este penalti bat. ¡Eh! Venga ya. Estoy siendo siniestro. Eskerrak berdinketa prorroga aurretik. Luzapena.
Venga, ya, Sutoña, benetan. Jokaldia ez bukatzearren. Venga ya, agur, agur. Berriro berdina. Penaltiak. Gorrotu ditut penaltiak. Penalti hori ez da izan. Ese txarto pikutara. Erdi hautatzen duen. Garaipena penaltietan bigarrena bada ere.
A ver. Lau penaltietan, vale. A ver, vale. Norvegia estatu baten kontra, Espainia, Suedia. Frantziaren kontra. Guazen sufritzera. Frantziaren kontra. Gogorra izango da. Oso gogorra. Buah.
A ver, Francia. Lasaitu, lasaitu. Venga, ya falta zizeguna. Horrelako paseak eginda. Rut ez gara helduko. Ez gara helduko. Hori. Kriston kagada. Eta gola. Horez da, zer gelditu. Gola, ez? Vale. Eta ez baba gainera hendik ez da rekuperatu. Hor ez dakizunean gol izango den ala ez. Ez que ezin di horrelako utxegitak egin. Sí. Momentu bat tener gol. Frantzia madarekatua. Gorrotu dugu Frantzia. Txaguito le tiren gatik, falta zitzaiguna. Eta txartela. Nola ez ez?
Ez... Ez hau ez... Gilikornar ez... A ver... Bat eta bost, madarikatua, frantxarrak joan zaitezte pikutara. Joatu harko dugu herriro. A ver. Netan, bat eta 6. Ai. Hala, guaz. Jarder, horrelaria bazar esatik zaude hor, defentsa inguruan.
Eso, roles en Aragón, Venga ya. Hemen lapurtu egin digute. Venga ya. Venga ya. Vale. Ya me dago lapurreta egiten, noski. Nola ez. Eta hori... Venga ya. Hori ez da kalera joan. Se me va con la burreta. Itxaron. Orain nator.
Banago bueltan. Aldaketak. Vale. Jarde rengorra ere ez etorri, Bat eta bat. Tronnelsgard. Ale. Ja, gara, hori falta. Ez dut ikutu, altza zaitez. Baltimore. Hori degatuta marko litzateke.
Vale, berdinketa, sufrituta baina berdinketa. A ver. Vale, contralazo a... Bueno, a ver. Lehenengo zatia dela. Lau eta bi. Lehen sartu 6 garrenak. Lehen 13 garren zenbakiak. Vale. Ya, bueno. Epa. Nada falta. Utzi jokatzen. Buuuu.
Lauta iru. Ongi, sufritu dugu berriz ere. Asmatu dugu zonalde eta lekua, izan behar zen geldik eta Alemaniaren kontra. Alemania eta Norvegia, Suedia. Jarde zazpi gol. Finalerdiak. Ez baba zuen goza denbora guztian minduta ala. Bazu jogateko duzunen. Finalerdiak, Alemaniaren kontra. Deutschland. Opustut egongo da. Esantzak ditut. Ibarraldeko selekzio bat entzatuko da finalera.
Eso, lesionatu da, ya. Oigan. Pop. Harder. Ere Alemania da. Ez dakit ni esote garen egon apur bat. Penaltia. Egiten ari, Hori uste dut, gure kontra... Guk egin ditugunak, baina penaltiagoa izan dela honako hau. Hase nolako buruka da. Uy, está ahí super. Berdin da.
Vale, hat-tricka. Ez dut joko... Hasian pentsa dut joko eskampo izango zela gure kontra. Harder. Bueno. Jarraitu dezagu. Tamtxo. Xorri iran dezak apur bat gehiago. Golon esan bada, golon esan da. Zengo diogu hor. Bikain gain ditu batez zaina gainetik. Hatzen olako geldik eta Popen aurrean. Zurle Hayomi. Bigarren zatian Alemania gehiegi gerturatzen ari da. Horrelako aukerak ezin dira alperrik galdu. Eta hiru bat aztengo bazelako. Alere ezin dira utzekin. Bestela gero ez usteko gertatzen dira. Beharrezko aldaketak.
Gudbrand. Laugarren naia erabakita uste harren, lau gol Pernil Harderrek. Oh. A la vez dicho artillería. Baina hori lekutan dago. Vale, finalera. Eta baloia paritu. Ah, vale. Super randoma izan da, ez da gertu momentu hori. Lau gol sartu dituela. Gainera gure gol izan date barruan. Norvegiaren kontra. A ver. Guazen. Norvegiaren kontra. Danimarka Norvegiaren kontra. Final handia. Den jokatu dugu zuriz gainera.
Munduko kopa. Baina Hansen ez zuen... bueno, vale. Principios Hansen utzi du selekzioa, uste dut. Eta eman dago jogatzeko aukeran, ez deritzot egoki. Bi amarrak. Vale, gure dituzu oso jokalari erasokorrak. Ez. Ongi Christensen, ongi. Norden. Hor ez da euskal talde baten izena. Ez Norgen. Hala, utxeta bat. Bigarren lerrotik helduta. Bondensgar. Trollsgalt, hori da. Zeo zer asmatu dut abizenarekin. Bueno, engen resistentzia handi dauk. Guro. Vale, gure ate zaina dena gaitzen ari da, hori ere hona da. Engen. Vale, pasen. Horatik ulertzen zugatik zaituzten hainbeste urtetz.
Hori ezinezkoa zen gelditzea. A ver. Zenolako zentratu gaitezen. Zenean benetan 45 minutu ere dituzu irauten. Faceta bat. A ver. Joko eskampo. Zerrik ez datu denbora erdian. Bigarrena gainera. Bat eta bi. Hala kontaru eso paregabea. A ver, sankerrek egiten duenean, bueno, apur bat beto gelditzen da. Baina sankerrek hori egiten guztien dudanean, ja... Bueno, control, hortaka. Laugarren eta Harder agertu behar zen. Horrela beto.
Gatu behar nintzen. Bat eta bost. A ver, txapeldunen biderik dago. Bai, badago. A ber, madarikatua. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago agur.